egin dezagun botoituz. Jainko jauna, miragarria egin dituzu gizakia zure antzeko ginez, eta miragarriagoak Kristoren bidez ura goi mailara koratuz. Iguzu gizatasunen gurekin bat egiten zure semeak, bat egin gaitzala, berarekin jainkotasunian. Zure Espiritu Santuarekin jainko garrek bizi baita, gizaldi eta gizaldietan.
Izau hasieran, jakoikoaren izan, dena hitzak bidez egina da, eta egindakoetan ez da ezer hura gabe egin. Haren gaitzen bizia, eta bizia gizakien argia zen. Argiak ilunpetan argi egiten du, baina ilunak ura entzuen onartu. Hitza zen mundura etorritako gizaki oro argitzen duen benetako argia. Mundua zegoen, eta mundua haren bidez egina da, baina munduak ez zuen ezagutu. Bereetara etorri zen, eta bere ez zuten onartu. Onartu zuten guztiei berriz, jakoikoaren seme izateko eskubidea eman ziren, haren izenean sinesten badute. Hauek ez dira odoretik sortu, ez zaragiaren nahieratik, ez da gizakiaren nahieratik ere, jakoikoaren gandik baizik, eta hitza haragi egin zen, eta gure artean jarri zuen bizilekua, eta gero ikusi dugu haren hitza. Aitaren seme bakarrari dagokio hitza, graziaz eta egiaz betea. Jauna, esana. Aurreneko gauza, egu berri hor eta isiorik honenak egon zako. Beti, gure esakerezake bizitzatu dugu guztietan, oigan diotzen utibako duten sentimendua, erotzako uberena opatzea. Baina, bugatu horregarako, askotan edo batzutan behintzat edo gertatzen horregatik, molako dugu segera dutatu dugu berezitzen, oso importantea da berrizea borondatzen. Eta ekarri egun berri hona, urte osoa eta una egiatea desiatzea. Gaukoan, Jesusen jaiotza ospatzen ari gara. Eta Jesusen jaiotza nola baik ere ikusten dugu eta ospatzen dugu eta gogoa hartzen dugu aldiro batez ere jaioa. Mundura etorri dela kontutan izaten dugu. Egin gaituen jaikoak maite gaituelako gizon eginik hemen gure artean pasaren izan ditu egunak, urteak eta are gehiago gurekin gelditu nahi izan du azken egunen arte. Beste modutara etor zitekeen bere auditasuna adierazteko. Jesus etor izan zitekeen mundura tximista tartean aileru ejertzito baten inguruan modu harrigarrian edo jauregi izugarrizko batean jaiotzean edo horako hauti eta nola baik ere horrek ditura edo ikara sortzezake. Segun asko, efektu handiagoa izan zezaken horrek. Baina ez zan hori bere borondatea. Ez zuen efektu handi hori guregan eragin nahi. Ez zuen nola baik ere gu dituratu edo gu ikaratu arazinen. Baizik eta, baizuena, bere maitasuna du ulerri bezala hoxe adieraztea. Horregatik jaiozan, estalpe batean, abere artean, ikusten dugu Jesus hautsoa, hau jaioaren txiki bat, hotzez dakarka, eta horrek ez dio inori ikara sentiarazten. Maitasuna eta goxotasuna baizik. Eta hori da jaiokoa benuena. Guk gure dezakula berak maite gaituela. Eta gauza bidoietan egoera, osan genezake, ahulo horretan, guk gure dezakula zenbaten egin maite gaituen. Guk ere bera maita dezagun, eta berak erakutsi dugu bezala, elkar maitatzen saia gaitezen. Hori da, bere testuaren buila. Horregatik guk ikusten dugu, Jesus hautsoa, jaio berria, abetetantuen, hartzaitxo batzuk berai bisitan zantan, eta nahi dugu guk ere hartzaitxo hori bezala bera bisitazu. Berarekin batera poza hartu. Poz hori gure ingurukoekin konpartitu. Elkar maitatuz, elkarri gartuduz, elkarri mesete bidez. Eta eskatzen diogu eta horrekin bukatuko dut, festa hau horretan, gure fedea alde batetik bizia gortu da dira. Eta baita ere gure baita
bera maitatuz, bere maitasuna ulertuz, guk ere elkar maitatzea lortu zaten. How else we
afaldu berdinkalizaturik berriz eskerrak emanez, ere ikasleek esanez hartza zuen eta edan guztiok tadik. Hau ere odolaren galizata, idun darien aderikoaren goa, zuen zaten ekatuak bakatzeko isuriko dela, egizkure hau nire odolaren. Hau da, sinismeraren azkenioa. Horregatik, hau da, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ondia eta salvamenaren granitza eskaintzen dizkizu zuri eskerrak emanez, aldarean zure sartutzari horako dut. Eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputzkoak atzerrituko espiritu santuak bat egin bezala. Gogoan
Egin dezagun